Maurizi Irumet taldeko kirol zuzendaria, talde hau beti maila ematen saiatzen dala, ihesaldietan, bere burua erakusten, eta orden berdin jarraitzezue, saiatzen, zeure burua erakusten, ez dala bate gutxi. Bai, hori da geure helburua, irabaztea oso zaila da, eta behintzat hori, irudia emotea eta aurpegia emotea, zaila da, garatzen gara, eta hori da gure erronka. Aurten, beti bezala, txirrunari euskaldunekin eta kanpoko txirrunarekin, atzerritarrekin, nola ikusten duzu aurtengo ekipoa? Pizkanaka hobetzen dugu urtero, da aurten nahiko maila honeko txirrindularik dekoguz, gainera azkarrak, adibidez nirekin. Da esan duzun bezala, dekogu hemengo txirrindulariak eta kanpoko txirrindulariak, dekoguz bi kolombiano, bat panamino, berri etorri dana, Franklin, da Ingalaterrako lau txirrindulari. Taldeko maila ona eta hori, hobetzen. Aurten, iaz barkatu, zuen momentu hoberena, udan iritsi izan, txirrunaren maila handia eman zuten, garaipenekin. Aurten udan nola planteatzen zuen? Guretzatu da momenturik onena, dekoguz undien bizitzatzen dauden txirrindulariak eta orduan baina ja daukate denbora gehiago entrenatzeko, daukate denbora guztia entrenatzeko, eta orduan guretzat bai itzulietan eta hemengo lasterketetan udan momenturik onena da bai. Eskerrik asko, Pablo, eta suertean. Zeuei.